Ez babesa, baize alkartasun guztia, bai komitearekin, baina bai langile guztiekin, hori bai da gure lehentasuna. Gure lehentasuna da enpleguak eta pertsonak. Beraz, gure ondoeza da zergatiaz saiatu gara urtean zehar, bai zuzenean enpresaren zuzendaritzarekin, Alemanian bertan kontaktu zuzen bat izaten eta ez da posible izan. Haiengatik, saiatu egin gara, bai hemengo langilekin, bai hemengo zuzendaritzarekin elkarlan egiten eta hori ez dugu ulertzen saiakera egin eta gero gure kontaktuak, gure izen abizenak, bai presidentaren kontaktu guztiak, nire kontaktu guztiak izan ezkero gobernuarenak haiek horrelako komunikazio baten bitartez horrelako itxiera bat iragartzea. Oso serio da eta nik uste dut gauza horiek ez dugu horrela ikusi inoiz egin direnik. Kontseilariak esan duen bezala, lehenengo behar dugu erabakitzeko gaitasuna daukan ordezkari baten aurrean hitz egitea. Eta hau momentu honetan hori da eskatu behar dioguna enpresari. Momentuz elkarrizketa momentu bat irikitzen da, beraz honek esan nahi du elkarrizketa horretan ate guztiak irekitak badaude, gure lehenengo iriki behar dugun lehenengo atea da hartu duten erabakia bertan bera geratzea. Hori izango da gure lehenengo pausoa, hori bai, ezin dugu denbora galdu eta era berean pentsatu behar dugu lankidetzan, koordinatzen, bai are sozialarekin, bai enpresarekin, horrelako industrializazio plan bat, nola egin behar dugun, ze pausoak eman beharko lituzkete eta bar. Baina lehenengo gauza, behar dugun lehenengo gauza da, momentu honetan, enpresak erabakitzeko gaitasuna daukan ordezkari batek erabakitzea edo hautatzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.